Lehen gazta aipatu didazu, gaztan postrestu sartuko, Ez denborek ematen. Bale, baina gazta ere postrea konsideratzen da. Ez lepsket diferente dalako, ez daukalako puntu gozo hori, gaztak gehiago... Baina postera moduan jaten da. Dudarik ez. Bueno, hori azken filan konbentzio da. Zergatik jaten da gazta postrean eta ez hasieran, ensalada zergatik jaten dira hasieran, da beste herri baldean... Bueno, Suitzan da fonduero, Frantzian da alpetan da, hasieran jaten dira. Eta ensalada gero, eta horrako gauzak orduan, bueno, konbentzio horien barruan, guk gazta konsideratzen dugu postre bezala. Eta gazta oso onak, idia zabalen, aurtenan egon epaimaikide moduan, eta, bueno, placer batan ordizin egotea, egizan lotza pixka pasatzen. Zergatik? Goi mailako sukaldariegan, eta zigor beraien artean. Eta txoriene. Claro, denentzako txoriene. Bueno, egizan oso giro politia egoten da, baina, bueno, ordizin aukera izan duzunak egoteko, aurtenan egizan lepo jarri naiz, egon naiz, aprotxatu, propaganda egiteko esan diet, esarak usteko, baina. Bilboko jaietan mehon gara, hemen Bilboko konpartzak eta makillaren kofradiak antolatzen duten txapelketa gastronomikoan, txipiroia jaten, makaia hoa, marmitakoa... Erreferentzia bat. Zigor Iturrieta, erreferentzia bat. Baina, badako zer dan polita, Javier, han itendan giroa. Areatzanan, taldea, kuadrilla, jende heldua, gaztea, batu eta hartu, goizetik, hartu, sukaldean inguruan, kontu kontari. Eta zuk patata zuritu, zuk kipula txikitu, zuk kalimotxoak prestatu. Baina, parranda giroan, baina oso giro polita. Eta, bueno, urtetik urtera, urtenea txipiroiak. Txipiroiak tintan bere komplikazio bat, Iaz 49 kasuela onzien, aurten 77. Patata tortiak 450 gora. Urtetik urtera aurrera gora doan gauza bat, eta nik komendatu diet, datorren urtean egiteko arroz esneana. Bai? Bai, ze bada gauza bat, ez tezuna behar, laberik eta olako txapelketa batean erabili aldozuna, azkenean olako zu txiki batekin nahikoa da, eta hemengoa da, epela, nik gaina gomendatzen dut, epela, arroz esnea hotza beharren, epela, bere epeltxoakin. Bueno, baina, emate izu denbora hoztu. Zuko izian goiz jartzen mazu egiten, eta txapelketa gastronomikotan sekula ez da arroz esnea. Eta bada esan ezagun hemengo palater tipiko bat baita. Marmitakoa, tortillak, horrelako. Baina aldatzeko. Eta astero egun bakoitzean bat egiten danez, arroz esnea. Proposatu eta, bueno, hor geratzen da. Aurrera doan, ero ez. Guko iningo duna da, ezurtzoak, deitzen, huesillos, azkenian izango da, orea izango da, hauek anisen roskillak betikoak, anisa behar daukagu, eta ingo itxuguna frigituta. Hemen nahi nuen, zuk lehen aipatu zuen, dela batzuk frigituta ikenienak, eta hauek labean eitea badao. Aukera izango genuke, bandeja batean, mangarekin iriki, eta ero labean eitea. Baina, bueno, oikoana da frigituta jaia. Eta hau bezalako beste poster batzuk ere badaude frigituta egiten direnak, eta ez daukate problemarik. Problema da, jendeak kontuan hartu behar dula, honek olioa daukala, eta olioak ekarriko diola, agian pentsatzen ez zuen beste kontu bat, olioak aipatuko ditugu urrengo egun batean, eta komentatuko dugu. Urrengo gairako nik uste dut olioana gustatu zaite, lehen Javier aipatu diazu, eta nik uste joku ematen duela. Bai. Ze bat olio muta... Bai. Hori da, gantza. Urdaia, por ejemplo, erabiliteke gurina, margarina... Ostegunetan errezetazarrekin jarraituko, eta garai batean, dena behian gantzak indatzen. Jendeak ez dara pentsatu olioa likidoa bakarri danik, badaude solidoak, eta erdi solidoak ere bai, eta... Bai, eta adin badaukatenak, behin baino gehiotan kozinatu izan dute etxian... Seguru. Oiekin, Txerri gantzakin. Bai. Bueno, postren inguruan, gehiago, zer ezan? Postren inguruan? Izoskiak aipatu... Ez, gizona, ez. Niko, jake, arrautzek... Abuztuan izan zan, abuztu erdi hasieran ero... Izan zaretako udako kulebroi bat, eskerrak alarma handia piztu zuen, da gero, konpondu zan, ez? Bere honera etorri zan. Baina, bueno, horrek ez doka zer ikusirik gaurko postrekin. Hoi zer izan zan, kutsadura gontzala horre... Bai, gauzak ondo esplikatzeko, arrautz likidoa zan, postretarako, bueno, edo... Bai, ostaleritzan normalean jatetxetan da, derrigortzen da, webina deitzen da, hori arrauz likidoa. Ez dakit euskaz nola esan beharko ditzaiak, baina, bueno, arrauz likidoa esaten diote, bai. Pasteurizatua, dena eta hori. Eta kontua da, arrauz likidoiek arrautza noski granjetatik hartzen dela.
eta granja horietan olioak daude bere habitatean, bere naturan daude, eta olio horiek noski zaindu egin behar dira. Eta olioak zaintzeko erabiltzen diren hainbat produktu, toksikoak izan daitezke, gerora elikadurak atean sartzen baldira. Bueno, bestela esateko. Derrepente deskubritu zan, etorri zan Europatik etorri zan alarma, fipronil izeneko insektizida bat da, animalien zorriak eta akaroak eta hiltzeko erabiltzen dana. Osa, animaliak badaude granjan, baserrian daude, eta noski desparasitatu egin behar dira, dauzkaten parasitoak eta dauzkaten xomorroiek kendu egin behar zaie. Eta horietarako erabiltzen dira insektizida horiek. Insektizida horiek ondo kontrolatuta daude, batzuk beste batzu baino toksikoagoak dira, eta kontua da, ea horiek gero animalioetatik ateratzen diren produktara, kasu honetan arrautzera, pasatzen diren edo ez. Eta pasatzen baldin badira, gero ze proporzioetan sartzen. Derrepente, deskubritu zen, konturatu ziren, bazegola, baina milaka eta milaka kilotako produktuak kontaminatuta zeudela. Jatorria izan zen Belgikan, Belgikan fipronil izeneko, ez dakit Belgika, Rumania, hor izan zen alako herrialde dantza bat, eta derrepente konturatu ziren, zeudela arrautz likido horiek, arrautza likidoen kantidade handi bat, kontaminatuta zeudenak fipronilekin. Fipronila, usaten dizut, insektizida bada, nahiko kontrolatua dagoena, baina debekatuta dago legez giza elikaduran sartzen diren produktutan erabiltzea. Eta normak badaude, demagun, 0, ez dakizen bat miligramo edoko mailak onartzen dira, ze kantidade handia, baina 100 arrautza otordu batean hartu beharra legoke persona kontaminatzeko. Baina, holako arriskua dagoenean, kontua da, alarma etorri bezain pronto, Eusko Jaurlaritzak martxan jarri zuela alerta sistema bat, eta Bizkaiko enpresa batean 20.000 kilo arrautza likido gelditu egin zituzten. Handik ekarritakoak. Bai, Belgikatik etorritakoak, badirudi Frantziatik barrena etorri zirela, baina hemen zeuden prest industriara zabaltzeko. Demagun bazu daukazula, ez dakite industria txiki bat pastelak egiteko, edo ez dakit zer, eta behar dezu osagai bezala arrautza likidoa. Asko eretzen, orokorrean. Arrautza likido hori, zeuden 20.000 kilo Bizkaiko enpresa batean han zeuden. Eta Jaurlaritza garaiz iritsi zen, eta han inmobilizatu egin zituzten. Hor, izugarrizko alarma sortu zen, badirudi Katalunian ere egon zala beste partida bat, eta hasieran ez omen zan arriskutsua, eta 10 bat egun egon ziren partidak inmobilizatuta, arrautza hori ondo konserbatzen da denbora luzean ere, eta gero sorpresa izan zen, ez zegoela, kontaminaziorik ez, ez zegoela arriskurik elikadurarako. Eta arrautza horiek merkatura joan dira. Zorionez ez ziren txikitu, ze txikitu ezkero, desegin ezkero, galera ekonomiko handia izango zen. Baina, izan zen pixka bat ikusteko jendeak, batetik, badaudela kontaminazio posibleak, pentsa hau, inok ez du inoren borondate txarrik kontuan hartzen. Baina, edo neurriak ez ziren garai jatorrian behar bezala hartu, edo fipronil gehiegi erabili zuten, kontua da, halako batean, alarma piztu zala, eta gero, bigarren konklusioa da, alarma sistema horiek ondo funtzionatzen dutela. Garaiz hartu zutela, eta hori txalotzeko kontua da. Askotan, zoritxarrez, intoxikazioa gertatu behar dute konturatzeko. Baina badirudi orain, eta alde hortatik txisteak egin dira arrautzekin eta horrela, baina kasu honetan oso ondo funtzionatu du, pentsa. Bueno, ni pixkat azalduko jo platera. Hemen arrautzak irabilatu ditut, eta ero azukrea junaiz gehitzen. Eta hemen gehituko diot, koialakada bat eta erdi oliba olio. Eta gero hor daukat, hori, anisa, patxarra, etxien daukazuena. Eta ero gehi gustatzen dizuna, ron pixkatero baldin bako zuele, ez dio, zapore ematen dio, baina gehiago. Gehiagi ez. Anisak, anisa badauka bere gusto berezia, hau, etxean egin nuen legunean probatzeko, egun baten aurrena, eta etxean patxarra neukan. Patxarra botanien, eta gutxixe botanien. Eta bikotik esan zia, honek ez dauka ezen zaparoi, bota gehiago. Baina anisak, por ejemplo, tipikoa da pastak eta egiteko. Garai batean anisak egindako erroskileak eta...
da oso iko. Bueno, azkenean, anisan roskien izena hola daukate. Horregatik. Bueno, arrautzan hona hau, etorri da ondo, bueno, atera zian baita, arrautza Euskal Herrian badaude ekoizleak ekologikoa eta Bai. Guri hori sekula gertatuko. Ez da inoren kulpa. Oda, suposatzen da, nekazariak, baserritarrak, bere produkzio, bakoitzak bere produkzioa dukala, eta erabiltzen dituzten produktuak ekologikoak direla. Gertatzen dana, edo zein kontaminazio gertalitekela, bestela ere bai, Osa, inoren kulparik gabe, Segundo. Bikarbonato pixkat, Zergatik bikarbonato? Pustu. Gero ite dituztena, pustu iten du dituzten. Bikarbonatoa, ero legamia, hau da izaten, gero gorputzen baten. Zukaldean gukolako trukoa edo euskagu. Bai. Bueno, trukoa. Bikarbonatoa hosteleritzan asko erabiltzen da. Gehiemat, postre gintzan eta gehiemat erabiltzen da, baina... Claro, legami moduan, bai. Bikarbonatoa, eta antzinako errezetetan, bueno, ez da gizien batetan agertzen da. Baina bada, beste osagai bat asko erabiltzen dana. Bueno, hau, ondo naztu eta holan geratu behar zaigu krematxua, ikuste duzue? Hona geratzen dan. Oin honekin, nik ingo dana manga batean, bestela goiarakin, goiara batekin, porzio txikik, hemen esurtxo bat direnez luzengak itxura izatea, baina bestela goiara batekin hartzen duzu, ero goiara bat pixkat oliotan busti, eta porzio txikik, hemen zaiena izaten da olioan temperatura. Bai, fuerte badago, zeitu niken da, kanpotik iluna geratzen zezkidu eta barrutik gordinak. Orduan, aurrenekoak askotan, gertatzen da etxean, aurrenekoak lehenengo tanda bota, ingo zuz, hemen egia esan pila bat ateatzen dira. Aurreneko tanda bota egin behar esatea, baina gero urrengoa ja temperatura hartzen dizue, hau temperatura ertain batean egin behar da. Honek gutxi gora beratziko indarra dauka, jarriko dugu 5-6. Eta jun jolasten hor. Ikusten bazue igo egiten dela, jetxi pixkat. Eta ikusten bazue botatzean bixi dagoela, bueltak azkar eman, ze bestela zeitun ilundu egiten dira. Orain piztu duzu... Ez, bian neukan. Oin zeian jarri duzu. Oin zeian jarri duzu, bai. Bai, horrek osaldi olioa berotuko dala, baino ez dala gehiegi ere. Hori da, bueno, temperaturak jolasten. Topea jarri izan bazen du, berehala 100 gradutara iritsiko zen, baina... Anisa nabaritzen zaio, Bai, Bai. Bueno, bere ikusiko dugu. Bai, Anisa... Anis puntua... Oituta gaude, erroskileak eta Sanblasak ze izango zian, Sanblasak izango, anis gabe ezingo zen, Urtean batean gertatzen badako intoxikazio bat anis botillatan da. Hor, portuan ez da izeman milaka litro hor, Sanblas bezperan gelditzen baituzte, bueno, nik uste otor rebelioa, danak ateako zirak kalera. Sanblasak guk ezagutu ditugunak behintzat, ez dakit garai batean izango ziren, Anisarekin... Ukabaino dauzkagu. Hemen Sanblasak Donostien hemen inguru zer nun iten. Hemen ez gehiagi, baino Elgoibar aldean, Bizkaiko parte hortan, Onenak, eta munduko onenak, eta ezagunak, eta bakarrak abainoko Sanblasak. Bai. Abadinoko Sanblasak gauza bada, baina Sanblasak pastak toki askotan ditu, toki askotan. Bueno, hemen irina ibili dut, beste goiko postretan, irin integralak eta erabiltzea hobe. Baina leko betikoa, ze gaur egun dana jaten du filmika. Bueno, a ber, bai, integrala badu bere arrazoia, Zergatik, pasta edo zereal integralak beti zuntz kantitate gehiago duelako eta... Horren inguruan behitzein, hemen idorrerian da kontuen da komunea joteko. Itzegin genuen, bai. Hortik esatea dena integrala behar duela, ni ere ez nago ados, baina, bueno, integralak badu bere arrazoia. Laitak ere bere arrazoia duen bezala. Badu bere arrazoia, kaloria kantidade... Zer da light? Light da normala. Produktu bat light izateko behar du produktu berdina normala. Light ez dana. Ez dago adibidez produktu lightik, ez badago produktu hori normala 130 kaloria gehiago duena. Hori da proportzioa. Legez. Eta light izateko da, kentzen zaiona normalen kaloriak izaten da. Eta 130, hori da, legez, izango bakarri kaloria, baino normalean, maionesa light, maionesa normalak baino 130 kaloria gutxiago ematen dizkigulako. Zer gehiago, mantekila light balego, ezakit badago nere, baina balego, gurinak ematen badigu alako proportzioak kaloriatan, eunda ezakit zenbat, arek emango liguke 130 gutxiago. Orduan, kaloriaren problema handia daukanak, hobe du,
por ejemplo, ez dago gaizki, light produktuak era. Segi, bai. Ez, lasai, hau, bota du lehenengoa froga iteko lan. Bai. Ba, light produktu baten izateko arrazoia da, ba, produktu horrek normalean ematen diola jendeari, persona bati, kaloria behar duen baino kantitate kopuru gehiago, eta orduan, personak erabil dezake produktu berdina light moduan komerzializatua baldin badago, haragia light ez dut ezagutzen, elartzen dezu, baina produktu asko eta asko ikusi da, baina kaloria problemarik ez daukanak ez du zertan light produkturik erabili. Light produktua ez da berez osasungarriagoa da, kaloria gutxiago ematen digula. Oin hasi dira esaten teoria batzutan, hobe dala oinarrizkoa hartzea, lighta baina. Eta kantitate gutxiago hartzea. Baina kantitate gutxiago. Baina, bueno, jendea jakin dezan, light produktuen kontra ez gaudela, baldin eta arrazoi bat balego produktu hori erabiltzeko. Bueno, hau, oinari da temperatura hartzen pixkat, hor utziko dut, ingo diot. Bai. Dantzan hasi behar da, bota eta dantzan hasi behar da. Ikusten daia gora altzatzen dira, eta hori ja da, temperatura badaukala, eta oin pustu ingo dira pixkat. Baina, kustatzen zaio, ez duena da, gehiagi hartzen indukzioak hori badauka. Indukzioa daukana da, bakizu, indarra ematen diola bapatean, eta pasatzen gara olio hotz batetik. Baina, bueno. Eta gero hemen forma nahi duzuna eman, bakotzak jota bat egitean ego du, Javierrena. Eta zeta bat egitea. Zeta bat, zorrona. Zigorrena. Superman. Ez zailagoa da, zeta komplikatuago da. Gaina leku gehiago behar duzu. Zartagi honetan, postre eta zai gala, Javier, nik etxean ez daukat oitxurei postre hartzeko. Ne postre guztien zatena, kafesnetxo bat, eta irugai. Baina bai puntuko osoa, bai eskatzen, ero txokolate ontza bat. Liburuetan jartzen du, postreak ez dutela zertan bakarrik Baskarian otordu bezala. Adiz, madalenak eta galetak postre bezala konsideratzen dira. Nolabait konsideratzekotan. Gosariaren osagarri bezala oso ondo, baina postre, kafesna hiru galetakin, bai, hiru galeta horiek izango lirateke zure postrea. Bai, baina zuk esatela, azkenean da gozo puntu. Gozo puntu, bai. Niri hori eta sumetako gehiena, ero askori behintzat, baskaldu eta gero, ez dizu gorputzako lan, berdina, kafesne bati, azukre goiarak botatzen bai eso, ja gozo puntu esatu. Edo txokolate ontza bat, askotan txokolate ontza bat. Txokolate ontza bat, hori da, gure txian falta ezin dana, eta gure txikilak, 2 urte terdikin, ikasi du, horako bere puntatxo da, txokolate ontza. Hori jende askotan, naiz eta igual beteta egon, ez da asetasun sensazioa bakarrik. Hori da, baina da gozo puntua. Hori da, gozo puntu hori. Bai, niri... Nahi aina jandezu, oso gustora geratu zera, baina jende askok bazkaldu ondoren, eta toki askotan kafearekin gaur egun modan jarri da, jatetxe honetan eta ateratzen dituzte txokolate txoak. Bontxo bat, holan, hori gauza edarrez. Bukaera hona izaten da, bai, bukaera hona izaten da. Horrik, eta ez da postre bat, baina hori jatetxeak aipatu dituzula, batzuk hasi dira baita. Lehenengo platerak eta bigarrenen artean, sorbetetxo bat. Horra zeiten du, pixkate digestiobeko lagundu, Bai. Nik aurrera entzunun hori ezkontza batean. Ezkontza batean, pentsa ez, ezkontza fuerte, bakitzak nahi du nahiten du, baina ezkontzetan janari otorbo honak eskaintzen dira. Gehiagin. Aukeran gehiagin. Lehenengo plateraren eta bigarren artean, aurreneko aldia entzunun ezkontza batean. Nik entzunuenean, ni orduan baina hostelitze bai, sukalde orduan jatetxetan jarretzen nuen, eta harrituta geratu nintzen. Jendea jaten zehola esaten zen, nola, postria? Ez. Digestibo laguntzeko. Eta bai, badauka bere zentzua, lagundu egiten du, izozkia da, eta... Karo, ez da oso kargatua izango da sorbetea, limoiarekin edo, baina... Lejero. Hauek, ikusi zuen, inungo misterioik ez, gaur eta egia esan, etxean ondo mantentzen dira, gero holako taper lehor batian ero sartu, glasa azukre pixka botako jo, utzizkia zuen batzuk frigitzen, eta listo gero goztutzen utziko ditu, eta listo euskogunean jateko, etorreko da probatzea, gure ezurtxoak. Hauek azkenengoa borobilak inditut.
politxaba geratzen dira. Denetik egin duzu, luzeskak... Bai, beira, etxera bueltatu da esaten da gure alaba maitia, ondala denbora luzeatean kanpoan, da lanean, da, bueno, zorionak ebendik egiteri eskondu dela. Baina, bueltatu zaigu eta hemen, bihotzak egin, jo, maite minut egotea zer dan, bai. Eskondu berria eta, bueno, normali nolako gertatzen dira, baina saia da, saiatu nahi bihotzak egiten. Bai, bueno, batzuk badute, ez dira bihotzak, baina, bueno, badute, Alonso, balio izonek? Ez, gorritxu ditzen. Ondo etorria etxea, Zurekin ez da arraroa gorritzea, ez oso... Ni baina maite girezatik, Bai. Eta, bueno, eta... Lantalde guzti hemen, berdina jarraitzen dugu, txorienen, oin da, 4.0, bi gutxi da, ja. Ba, bi ez, gu ja laura jungara momentu baten. Honek gainean ez aldu. Ari da hartzen. Azukria, bildur gabe azukria. Eze polita. Bueno, ba hemen dauzkazue, ezurtxoak, roskila, baina inungo zailtasunik ez daukan plater bat umeekin eroiteko eta jatordu baten ondoren kafe zerbitxoakin. Bai, hau esan postre bezala, bere hortan bera bakarri, baina kafearen osagarri bezala, fenomeno. Bai, haunek kafe zerbitxo bat behar du. Jak hartzeko busti horrela, tak, eta... Ajate. Oskila. Oso goxo alde. Niz pizka gehiago botako nik. Hombre, behin hasi ezkero bai. Nik esperientzi txar bat izan nuen patxaranakin, da... Hone dauka arrastoa bakarrik, nik ere gehiago botako nioke. Bai. Azuk pizka gehiago. Bueno, bau izan da.